Ni Osakidetzako erizaina naiz. 14 urte daramazkit behin-behineko kontratuak kateatzen. Gure egoera gero eta okerragoa da. Orain, Osakidetzak planteatzen digu osasun zentroak edo EAGak irekitzea medikurik gabe. Guk horrela ezin dugu gure lana behar bezala egin. Ni hezkuntza publikoko irakaslea naiz. Geroz eta aniztasun handiagoa duten ikasleak ditut. Eta etengabeko kurrikulum aldaketa jasan behar izaten ditut. Honi aurre egiteko ez daukat ez formakuntzarik, ez da baliabide material eta pertsonal nahikorik ere. Lanbideko langilea naiz eta inork ez dit zehaztu nire eginkizun zehatzak zeintzuk diren. Gure egoitza publikoetako plazak murriztuz eta zaintza enpresa pribatuak indartuz ezinezkoa da kalitatezko zerbitzua eta zaintza duinak bermatzea. Udaltzain lanpostuak ez dira betetzen, eta betetzen direnen artean erdia behin-behinekoak dira. Horrela, herritarrei emandako arreta ezin da egokia izan. Ni administrazio publikoan garbitzailea naiz, emakumea naiz, behin-behinekoa, eta 50 urte ditut, nire lankide gehienak bezala. Urtean zehar, 4 edo 5 kontratu desberdin izan ohi ditut. Nire lankide askok gaixotasun baja asko hartu behar izaten dituzte. Eguneroko lanari ezin diotelako aurre egin. Lan baldintza onik gabe kalitatezko zerbitzu publikorik ez. 180.000 gara, denona defendatzera goaz.